Gure ikasleen aniztasuna landu nahi baldin badugu, gure arreta ere anitza izan behar duela konturatu ginen. Horregatik duela 6 ikasturte plan potentziarekin hasi ginen gure eskolan. Proiektu honekin lan egiten hasi aurretik, Madrilgo Zentro Renzulli zentroarekin elkarlanean aritu ginen, eta bertako zuzendaria den Cesar Arellano gure eskolan izan genuen proiektuan martxan jartzen laguntzen eta eskolako irakasle guztiei formakuntza eskaintzen. Proiektuaren helburu nagusia ikasleen potentziala lantzea da. Baina ez bakarrik goi gaitasuna duten ikasleen potentziala, baizik eta motibazio handia duten ikasleen potentziala, eta baita goi mailako errendimendua duten ikasleen potentziala landu nahi dugu proiektu honekin. 3 motako arreta eskaintzen dugu, alde batetik adaptazio kurrikularrak, aberaste kurrikularra edota azkartze kurrikularra ere. Aberaste kurrikularra jasotzen duten ikasleek, adibidez, Josep Renzulliren zen metodologian oinarritzen den lan egiteko moduarekin lan egiten dute, eta horrek proiektu ezberdinetan lan egitea suposatzen du. Beraien interesgunetatik, beraien indargunetatik oinarritutako proiektuak, eta horrek ikasleak asko motibatzen ditu.